Lea Artibai eta Busturialdeko beste txokoetan modura, Gernika Lumon ere AEK-aren Bultza Euskaltegiak Bultza Euskara ekimena burutu da. Gogoratu 22. korrika ez da egin aurten, baina korrika amaitzekoa zen eguna, martxoaren 28 Euskararen oihartzunerako erabili dute. Horretarako egun bilakatu da herri eta txoko guztietan. AEK-aren mezua irakurri da eta Euskal Herrian euskaraz abestu da. Euskalduntze mugimenduaren garrantzia kalera ateraz. Euskaltegiek menderditik gorako ibilbidea egin dute, eta kostasunez esan behar dugu ondorio emankorrak sortu dituztela. Hala, euskarak hiztun berri asko irabazi ditu azken hamarkadetan, eta horien artean hainbat eta hainbat euskaltegietatik atera dira. Pandemia garaian, despistaturen batek galdetu izan digu ea zer moduz gauden, ea aurten dena galdeturik dugun, ikastaroak aurrera eraman ezinean. Bai zera, osasun neurriak errespetaturik, ohiko ikastaroekin jarraitzen dugu. Hori dela eta, nabarmendu nahi dugu aurten ere euskaltegietan ari diren ikasleen eta irakasleen ahalegina. Biba zuek! Euskal Herrian, naiz munduko hainbat tokitan aurten, 40.000-tik gora herritar dabiltza euskaraz komunikatzeko bidea egiten. Bai horixe. Hala eta guztiz ere, argi dago oraindik lan handia dugula egiteko. Euskal Herriko herritarren 55% erdaldunak dira. Eta beraz, euskaltegi guztiak dira beharrezko jendarte euskalduna amets badugu. Euskaltegi sendoak behar ditugu. Euskal Herri osoko herritarrei euskara ikasteko aukera emateko baldintza egoki guztiekin. Horretarako, ezinbestean, EAEko, Nafarroako eta Ipar Euskal Herriko administrazioetatik bultzada estrategikoa eman behar zaio arloari. Zuen bultzaden ondorioz, agintari politikoak mugiaraziko ditugu, nola ez? Eta hori ez da nahikoa izango. Euskarak herria behar baitu. Helduen euskalduntze mugimendua sustatzeko eta euskaltegiei bultzada emateko denok egin dezakegu geure ekarpena. Egunero eta aukera dagoen guztietan euskara erabiliz eta prestigiatuz. Jendea euskaltegietara joan dadin animatuz, matrikulazio kanpainak sustatuz, euskaraz bizitzeko nahia plazaratuz. Gaur, horren lekuko Euskal Herriko 75 txokotan baino gehiagotan elkartu gara. Milaka herritar aldi berean eta euskararen lekukoa kalera atera dugu. Bultza euskaltegiak, bultza euskara aldarrikatzeko. Eskerrik asko. Bestalde, gaurko eguna ez dugu kasualitatez aukeratu. Izan ere, korrika atzeratu behar izan ez bagenu, gaur bertan bukatuko zatekeen. Baina azken urtean bizi izan dugun eta bizi dugun egoera korapilatsua ez digu utzi euskararen aldeko ekimenik garrantzitsuena urten egiten. Esan bezala, korrika atzeratu dugu, baina ez dugu bertan behera utzi. Eta gainera, azpimarratu behar dugu oraindik ere, nahitaezkoa dela duela 40 urte jaio zen ideia ero eta zoragarri hura gauzatzea. Hortaz, AEK-an burubelarri ari gara lanean datorren urtean 22. korrika egin ahal izateko. 22. korrika inoiz baino beharrezkoagoa izango da. Eta zuen guztion bultzada beharko dugu. Ziur gaude, babes erraldoia jasoko dugula zuen gandik. Apuntatu data, 2022ko martxoaren 31-tik apirilaren 10-era. Tipi-tapa, korrika! Tipi-tapa, korrika! Egun orpen apur batez, hasi behar eguerdia, Merkuriora ekarriz, korrikaren energia, ertzetik lanean dauden, oiek ase izerdia, hizkuntzaz jantzi nahiean, biztanleria erdia, baina guk zorionean
jarri behar dugu begia, argi geratu dadila, pandemiaz pandemia, gogor dagoela oraindik, guztion euskaltegia.